Cuando quieras, Eider. Vale. Egun on denoi, mila esker parte hartzen ari zareten deialdi ekitaldi honetan, bai Smart Farming eta LIBA 2030 proiektuko itxiera jardunaldi honetan, batzuk presentzialki eta beste batzuk online ari zarete, orduan mila esker parte hartzeagatik. Nere izena Eider de la Cruz da, Zubiguneko proiektu koordinatzailea naiz, eta kasu honetan hasiko gara pixka bat Smart Farming proiektua zer dan eta zer egin dugun azaltzen. Hor ikus dezakezuen bezala, a ber, nola Bai, bai. Smart Farming proiektua azkenen nekazaritza adimendua eta jasangarria landu nahi izan dugu. Hori zertan datzan, horrekin lortu nahi duguna da euskal nekazaritzan, IoT teknologia, LoRa, teknologia hauek, pixkanaka ezartzea, gure inguruko nekazaritzan, hauek modernizatu, digitalizatu, datuak eduki ditzaten, da horren arabera erabaki onak hartzeko, uraren erabilgarritasuna, ongarrietan, eta abar, eta azkeneko helburua da, eguneroko ekoizpen hori optimizatzea, kostuak murriztea eta errentagarritasuna handiagoa izatea. Ikus dezakezuen bezala, proiektu honetan bazkide asko gera, orain aurkeztuko dizkizuegu eta deialdi hau Eusko Jaurlaritzaren deialdi bat izan da, PEPAC programaren barruan eta Europar Batasunak kofinantzatuta dago. Bale, parte hartzaileak aipatu dugun bezala, koordinatzaile gu Zubigune Fundazioa da, Lorantek dago baita ere, sareak eta prototipoak landuko dituguna proiektuan, Sakona Etxaldea eta Makibar eta beste ekoizle ustiategi batzu daude parte hartzen proiektuan, hemen Euskal Herrikoak, Asmos Fundazioa, NN eta Urkome, izan dira, bazkideak proiektu honetan. Eta gaurko jardunaldiko egitaraua zein izango dan pixka bat, jakitatikan, esan dugun bezala proiektuen aurkezpenakin hasiko gera, Smart Farming lioa eta ze sinergiak aurkitu ditugu proiektuen hauen artean, eta gero garrantzitsua iruditzen zaigu tailer, parte hartzaile bat egitea, non, bueno, parte hor, bai, bueno, kasu hontan, hor presentzialki daudenen artean, ikus dezagun eta lanketa egin dezagun hemendik aurrera, hurrengo pausoak zeintzuk izango lirateken eta nola bizkortu dezakegun berrikuntza hau, lehen sektorean. Eta, azkenik, aber ze emaitza ateratzen diran, lantalde hortatik. Bai. Eta orain hasten gera ja, Smart Farming proiektuaren aurkezpenarekin. Gutxi gora behera, irudi honekin, laburtu dezakegu dena, ez? Gutxi gora behera, ze proiektuan zeintzuk geran bazkideak eta zer lortu nahi dan, teknologia hauen ezartzearekin, ez? Gutxi ikusten ditugu sensoreak eta, monitorizatu ditzaketela, ekoizpenak momentuan, eta orduan datu errealak dituzte hartu behar dan erabakiak hartzeko, eta ez intuizioan arabera, kasu batzuetan izaten den bezala. Sensore hauek bai hezetasuna edo ongarriak, neurtzen dituzte, potasioa, sodioa, nitrogenoa, eta orduan horren arabera landarea nola dagoen jakin daiteke, tenperatura ere bai, eta, era berean baita ere ze eguraldi datorren, euria datorren edo ez, jakiteko, ureztatu behar dan edo ez. LoRa, teknologia honek, ekartzen digun onura da konektibitatea, ez? Azkenen, 15 kilometro arteko, konektibitatea eduki dezake eta horrek asko laguntzen digu, datu guzti hauen bilketan. Eta lortu nahi diran emaitzak beti izaten dira, berrentagarritasuna alde batetikan, edo ekoizpena handitu dadila, eta era berean, gastuak eta gutxitu daitezela. Bale. Pixka bat testuingurua eta nondik nora zergatik izan dan proiektu hau, ikusten ditulako erronka batzuk, lehen sektorean ikusten genituna, klima aldaketaz zetorrelako, gero eta lehorte gehiago, nahiz eta batzutan, sentitu bitu eta gaudela euri asko, egiten duelako, egia da baita ere, beste askotan ez, lehorte garaiak, gehiago eta luzeago izaten dirala, uraren presioa, eta uraren erabilera, askotan ez da kontrolatzen, daturik ez dagoelako, intuizioz eta ohituraz egiten delako, eta, digitalizazio hori landa eremuan, dexente dago, eta hori pentsatzen hortan, gehiago landu dezakegu edo hobetu daitekeelako, gure ikuspegitikan. Orduan, ustiategietan nahi duguna da digitalizazioa hurbildu eta ezarri, baina, bere denbora behar du hortarako, eta guzti hortarako, kasu hontan PEPACeko laguntzak eduki ditugu aurrera jarraitzeko. A ber. Helburuak. Esan dugun bezala, irtenbide teknologiko hauek instalatu nahi ditugu. Ustiategietan. Pixkanaka sentsibilizazio eta kontzientziazio lan bat egin behar izan du da, ba, bueno, ekoizle desberdinekin jarri gara harremanetan, eta bakoitzak bere erritmoa dauka, eta bakoitzak, bueno, ba, segituan batzuk aurkeztu dira edo bolondrez parte hartzeko eta instalazio hauek jartzeko bere ustiategietan, eta beste batzuk nahiago dute jakinaren gainean egon eta pixkanaka jakiten joan, ba, nola zer onura dauden eta bar, orduan, bueno, parte hartze guztiak onartu ditugu, denak direlako onak eta bakoitzak bere erritmoa behar duelako. Esan dugun bezala, sensoreak eta aplikatu nahi dugu, bai IoT sensore mota asko daude, eta proba desberdinak egin izan ditugu ustiapenetan, LoRaWAN konexio honekin esan dugun bezala, datuak eta datuen bilketa egiteko. Gero, prestakuntza bat, prestakuntza teknikoa, egin da, ba, bai aholkularitza o teknikariei edo ekoizleei, emateko, digitalizazio eta modernizazio, atal hontan. Eta guzti horrekin lortu nahi duguna da eragin agronomiko bat. Hau da, alde ekonomikoa kontutan, eduki nahi dugu, baina era berean ingurumena ere zaindu egin nahi dugu, ez? Orduan, bueno, argazki batzuk jarri dizkizuet eta hain imajina ditugu, baina bueno, gutxi gorabehera, ikus dezazuen, ba, proba ezberdinak egin dira, sensore mota ezberdinekin, ba, aurrera ateratzeko, ze ustiategi bakoitza desberdina da, orduan, erabilera eta soluzioak ere denak desberdinak dira. Eta gutxi gora erakutsi nahi genizuena zan, jarritako sensore hauek, ba, plataforma baten, alegia mobiletik nola ikusi daitezkeen. Lehen aipatu dugun bezala, helburua da, datu guztien arabera erabakiak hartu ditzatela ekoizleak. Hortarako, claro, mugikor batetik edo tablet edo pantaila batetikan, datu guzti horiek ikusten badituzte eta hortikan kontrolatzen badituzte lana errezten zaie alegia. Ikusten badute ze temperatura hezetasuna dago momentu hontan ureztatu behar duten edo ez, ba, hori plataformatik, erabili dezakete edo erabaki dezakete zenbat ureztatu, noiz ureztatu edo programatu, eta horrek egunerokotasunean, ba, bai datuak biltzen dizkie eta erabakiak hartu ditzakete. Hor ikusten dituzue grafika horren moduan, ez dakit ondo ikusten, baina grafika horren, arabera ikusi daiteke, ba, lurraren egoera zein dan, eta hortik kontrolatzen dute dena, eta bai elektrobalbula bakoitzak zenbatineko, litrok edo bateria nola daukaten, eta hemen ikusten duzue, baita ere, bai, hilabete bakoitzean edo aste bakoitzean, zenbaterainoko ureztapena egon dan. Finkak edo, bueno, parte hartzaile, ekoizle edo ustiategi parte hartzaileen artean desberdinak ditugu. Ba, Sakona hor Joritz dago adibidez, Sakona Etxaldekoa, Makibar, Zarautzeko beste Mikel, ekoizle bat, Baserloreak, Laraban beste batzuk, eta beste batzuk beste era batea parte hartzen dutenak, ba, jakinaren gainean egon nahi dutenak, baina oraindik ez dianak hasi bete-betean, teknologia ezartzen, baina hortxe dijoazte pixkanaka. Eta jarritako teknologia pixka bat ideietatikan, ba, esan duguna, LoRa sareak eta gateway sentsore hauek, ba, zer neurtzen dute, ez? Lur hezetasuna, temperatura, hostoen gaixotasunak edo hostoak, aztertu daitezke, ze negutegitan ze mikroklima daukaten, ba, bueno, ikuspegi digital hori ematen dute denbora errealean. Eta azken helburua efizienteagoak izatea. Hola, bai. Eta beste teknologia batzuk probatzen jardun geanak, ez, elektrobalbula batzuk, sensore mota ezberdinak, eta datuen bilketa horiek, ba, zer nola egin. Emaitza agronomikoen inguren, lortu nahi dana, eta beti hor, ez, beti hori da horren, bueno, helburu bat eduki behar da, ez, ba, ura aurrezpena gehien bat, orain arte intuizioz egiten dan hori, ba, 50% eta 30 tartean, egotea edo behintzat, hori lortzea. Tratamendu gutxiago izatea, alegia datuekin askotan gehiegi ureztatu dira datozte gaitzak eta abar, orduan, bueno, pixka bat, hosto horien zainketa edo hostoa nola dagoen jakitea, lurraren berdina, lurraren egoera zein den jakitea baita ere, eta, gehien bat datu errealak eduki ditzatela, ekoizleek erabakik hartu ditzaten. Eta hor ikusten dugu, adibidez, LoRa aplikazioaren nola ikusten dira, ba, grafika horien bitartez. Eta emaitza ekonomiko eta ingurumenekoak, ba, pixka bat horren jarraituta, ba, horixe, hori eurotan zenbat izan daiteke, ez? Oso desberdina, ezin da, kopuru zehatz bat jarri, bakoitza oso desberdina delako bakoitzaren ustiategia, baina lortu nahi dana da aurrezketa bat, ingurumen inpaktu gutxiago izatea, uren erabilera eraginkorra edukitzea eta digitalizazio hori. Eta, mugikorrarekin menpekotasunez egiten gain, Kobertura ona izatea eta gero bakoitzak, ba, nahi duen aplikazio digital o, mobila, pantaila, tablet baten bitartez informazioa eduki ditzala. Eta grafiko honek ondo adierazten du pixka bat egoera, ez? Zein diran erronkak gaur egun? Ba, bakoitzak dauzkan errekurtsoak, uraren erabilera, ba, ez? Esan dugun bezala intuizioen arabera egiten diranak, eta beti klimaren menpe, ez? Orduan, teknologia soluzio bat izan daiteke, esan dugunagatikan, ba, sensore hauek, bai konektibitateak, ba, lurraren hezetasuna, temperatura, NPK, ez, esan duguna, ba, nitrato potenzio eta horiek nola lurren egoera, kontrolatu daiteke, egoera zein den jakin, konektibitatea horren bitartez baita ere. Eta gehien bat, datu bilketa horren arabera, erabakiak hartzea. Eta horrekin lortuko genuke errekurtsoak hobeto efizienteago izatea kasu honetan, horren erabilera, eta ekoizpenen errendimentua ere handitzea. Honekin batera ikasi dugun guztia eta, bueno, urte batzuk damakizkigu hontan, lortu duguna da, formakuntza bat egitea, ba, pixka bat, formakuntza honen helburua da, bai ekoizle, teknikari edo landa garapeneko teknikariei, ba, bueno, formakuntza bat edo behintzat gidoi bat, eduki dezaten, ba, zer ikasi o zer, landu daiteke, ba, pixka bat, informazio teknologia guzti hauek erabili ahal izateko. Hor, adibidez, daukagu, egin zen jardunaldi bat, Azpeitin ez dago, oker. Eta eragina eta eskalagarritasuna. Aipatu dugun bezala, hemen inguruko ustiapenak oso antzekoak dira Gipuzkoan, alegia Bizkaian eta Araban ja, aldatu egiten da, baina errepikagarria da Euskal Herriko ia edozein landetarako teknologia hauen, ezarpena. Hortarako, ba, sentsoreak mota guztietako daude, merkeagoak eta garestiagoak, baina, bueno, bakoitza, bere funtzionaltasunarekin, baina erreztu dezakete eguneroko, lana eta datu bilketa hori, eta gero, trazabilidade horretan edo sartzeko edo integratzeko aukera dago. Eta hurrengo pausuak, ba, izango lirateke, aipatu dugun bezala, ba, LoRa eta IoT sensore hauek zabaltzea ustiategietan edo, ezagutza hori zabaldu eta animatu daitezela, digitalizazio horretara, formakuntza gehiago ematea ekoizleei, sensore edo labore berriak gehitzea, ba, lioak ikusiko duzuen bezala, eta laguntza teknikoa eskaintzea ustiategiei. Alegia, informazioa edo kuriosidadea dakan edozeini guzti hau zabaltzea. Hementxe bideoa daukazue, baina 6 minutukoa da, orduan orain ez dugu jarriko, baina gero, nahi izanez gero edo bezperan gelditzen da, eta nahi duenak ikusi ahal izango du. Eta oraingoz, nire partetik ezer ez, gero galderak eta badaude erantzungo ditugu, baina, hurrengo pausua izango litzateke balioaren proiektuarekin hastea, eta hortarako Nora uste eta hola hor, aurkezpenarekin jarraitzen. Mila esker. Bale, oso ondo, eskerrik asko, Eider. Zuei. Vale. No sé si está aquí el cartel del proyecto de Iner. El cartel. Hori da behar dutena, el proyecto del cartel del lino. ¿Está? Si no, no pasa nada. Lasai. No, pero a ver. Tranqui. Bai. Jartzen duten bitartean nahi, azalduko dizuet. Niri egokitu zait, Lioaren proiektua, azaltzea, labur labur. Zein da proiektu honen xedea? Bueno, ba, olio-olioaren, ekoizpena bideragarria ote dan jakitea. Pentsa. Bai, Jamel. Zertarako, ba, Jamel. kultura agroekonomiko eta industrial berri bat Esto, ¿por qué no me lo das antes? No sabía, le pregunté al Zein aire y me ha dicho que no. testuingurutan, ematen dan edo otu zitzaigun horrelako ekimen bat, aurrera eramatea? Bueno, pues, dakigun bezala lehen Itxaron, sektorea hitz egin hemen mesedez. Ai, barkatu. Bestela Barkatu eragozpena. Kanpokoak Ez, ez dute. Las cosas del directo. Bai, komentatzen ari nintzen zergatikan, ekimen honen, ekimen hau, ez? Orduan, asuntoa da hemen batez ere Bizkaia eta Gipuzkoan dala guk ezagutzen dugun pixka bat, ingurunea. Bueno, ba, lehen sektoreak pairatzen ditu kostuen igoera dexente bat, bere errentagarritasuna, ba, txikia da, eta ba, daukagun errelebo tasa ere, ba, hobegarria, hobetzeke dago. Orduan, testuinguru honetan, ba, ulertzen dugu, lio oleaginosoa izan daitekeela, ba, lehen sektorearen aktibitatea diversifikatzeko labore on bat. Hiru zutabetan oinarritzen da proiektu hau. Alde batetikan, agroekonomikoa, ez? Lioa, hezetasuna behar du, baina gure ingurunean momentuz dauzkagun klima baldintzekin ureztatzerik ez du behar. Hori alde batetik, eta gainera lurraren kalitatea hobetzen du eta mantentzen du, ziurtatzen du. Beste alde batetikan errentagarritasuna dago. Lio oleaginosoak bi subproduktu dauzka, alde batetikan zuntza txikia, industria aplikazioetan erabiltzen dena. Nahi baduzu zerbait. Dokumentu guztiak hemen dituzu. Jornada, programa guztia nahi duzu. Bai, hau jartzen badidazu, lioa uste dut hor dagoela. Deskarga, osea, directamente. Orduan, bi subproduktu dauzka. Alde batetik esaten gendun, zuntza txikia, zuntz txiki hori aplikazio industrialetan erabiltzen da, eta beste aldetikan, hazia dana, hazia oliotarako eta hazi bezala ere, erabiltzen da. Eta gainera, lioak, inguruneari begira ere baditu bere abantaila. Lioa printzipioz, inpaktu txikiko labore bat da, eta CO2 xurgatzeko, inpaktu CO2 xurgatzeko, ez, hau beste marra da, barkatu. CO2 xurgatzeko, potentzial handia. Orduan, CO2 ziurtagiriak, ekoizleek eskuratu ditzakete eta itur ekonomiko bat, berri bat horrela ziurtatu. Zein deu momentu oain arte zeintzuk izan dira emaitzak? Alde batetikan, Gipuzkoan, laboreaz, ez dago? Bilatu zu, eske ez dakit zer den, zein den. Bueno, hau jarrita ja ez da igual. Baina, hau ez da. Ez, Hau da. baina igual dio, hola, hor daukagu eta kito, ez preokupatu. Barkatu ez, galdu egin naiz. Bai, orain arteko lana. Zein emaitz izan ditugu? Bueno, Gipuzkoan laborea nun landatu aztertu gendun eta sakona etxe aldean, 2000 metrotako, demostratibo bat daukagu. Demostratibo horrekin, ze ikasten ari gara momentuz, bueno, gure zaplastikoa jaso ditugu ere, baina, hori, bueno, ba, ez, ikasteko zerbait da. Badakigu, olioa hemen ondo ematen dala eta horretan ari gea, beharrezkoak dian protokoloak, martxan jartzen eta, ontzen. Beste alde batetikan, lioa ereiteko, makinak ere probatu ditugu. Dakizuen bezala gure orografia, ba, nahiko maldatsua da, eta orduan, makinak egin behar dira pixka bat gurera ekarri. Frogatu egin ditugu makina desberdinak. Momentuz badakigu zer nolako, makinak behar ditugu eta, bila ari gera. Beste alde batetikan, Europar Batasunarekin konparatuz, benchmark, ikerketa bat egin dugu, ikerketa txikitxo bat. Ikerketa horretan ondo jasotzen da, Europar politikekin bat eginez, olioak baduela merkatua, baldintza batzuk betetzen baditugu. Baina zein da asuntoa? Asuntoa da, egitan proiektu hau eraldagarria egitea nahi badeu, esanguratsua egitea nahi baldin badeu, eskalatu beharra dagoela. Orduan, eskalatzia zergatik? Eskalatzia behar deu alde batetikan. Laborea errentagarria izateko, bai o bai, masa kritiko bat behar du. Gure inguruneko produkzio tipoa esan dezagun oso txikia dela. Horrek esan nahi du saretu beharra dagoela edo nolabait elkartu denon artean eta eredu bat diseinatu beharra daukagula, eskerrik asko. Jarri eta nahi baduzu bota aurrera edo atzera. Bai, eskerrik asko, horrekin nahikoa. Eredu bat edo elkartzeko eredu bat behar dugu denon artean, labore hori errentagarria nahi badeu. Zergatikan, hurrengo fase batean, beharrezkoa litzateke, 30-80 hektareako labore bat, landatzea, rentagarritasun hori lortzeko. Hori edo oso sail handiak dauzkazu, edo denon artean elkartzen gea eta denon artean eredu berri bat, pentsatu beharko dugu nola lortu masa kritiko txiki hori. Beste alde batetikan makinak ere, makinen erabileraren kostua, asumigarria izateko, berdinetan gaude. Pentsatu beharko dugu nola egin denon artean, makina horiek erabiltzea, asumigarria edo onuragarria izatea. Eta beste alde batetikan, gure zientzia sistemaz baliatu beharko dugu, edo baliatzea komenigarria litzateke, laborearen produkzioa ahalik eta efizienteena izatea lortzeko eta bide berriak aztertzeko. Izan ere, lehenengo fase batian, olioa nahiz eta produkzioan jarri, bigarren fase batean, onuragarria izango litzateke zuntza liora iristea. Zuntza lioan zuntza handia da eta zuntza hori erabiltzen da moda aplikazioetan eta oso errentagarria da. Azken finean, proiektuak bilatzen duena da, pauso txiki bat ematea, batez ere Gipuzkoa eta bai Bizkaian ematen dan lehen sektorearen, errentagarritasuna, hobetu ahal izateko. Hobetu ahal izateko, lehenengo sektoreaz bizi ahal izateko eta gainera, gure planetari, onura bat emateko. Izan ere, aldaketa klimatikoa eta trantsizio berriek egia da, badiala aukera berri bat beste modu batean errentagarritasun hori lortzeko eta gure, jasangarritasunari begira, ua bermatzeko. Proiektuan, bazkide desberdinak gaude, izan ere, saretzeko helburu horrekin, konpetentziak desberdinak genituen bazkideak, bildu gea. Alde batetikan, daukagu Joritz, bea da Sakona etxealdekoa, eta bera gabe ezin izango genuke demostratibo hori egin, noski. Beste alde batetikan, Jurre Urkome eta, dauzkagu, beraiek lehen sektorean, jangintza handia dute, eta hortan dihardute orain dela urte asko, eta, ekoizleen artean, proiektua ezagutarazteko, biderik hoberena, nik uste dut beraiek diala. Beste alde batetikan, Zubigunek ere parte hartzen du, beraiek, lanbide formakuntzan eskarmentu handiko, erakunde badia. Eta beste alde batetikan, SBN Klima daukagu, beraiek Arandatik datoztie eta beraiek, CO2 ziurtagirietan eta, moda aplikazioetan, jakitunak dira, baita jasangarritasun ekonomiko, ambiental eta gizarte jasangarritasun adituak dira, eta beraien beharra genuen, eta beste batetik, gu gaude Asmoz Fundazioa, koordinazio teknikoa eramaten. Bertatik ikasten ditugun guztiak, denon eskura jarriko ditugu, bai benchmark, bai kondizio tekniko, bai formakuntza dana dalakoa, denon eskura jarriko dugu martxoa apirila aldean, guain, lioa, hazten dagoeneko landatuta dago, baina guain hazi egin behar du eta uzta jasotzen dugu, apirila alden. Orduan ere Alemanitik datorren, aditu bat izango dugu,. Nola egin jakiteko, eta bueno, ordun ere, ba, tailerra egiten saiatuko gara, beharrezkoa dan alditan, ze azken helburua, ba, saretzea litzateke eta denon artien, ba, ondo egindakoetatik eta gaizki egindakoetatik, ba, ikastia. Eta ezer ez, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Bai, momentu honetan, Nahi baduzu esan gehiago esan. Bai, jardunaldia egingo dugu. Ai, barkatu. Jardunaldia egingo dugu, bi hizkuntzetan, izan ere hemen dauzkagu Gema eta Jesus etorri diala Arandatik, eta hitz egingo digute pixka bateka, eta gero Asier ere, Asier Lora teknikak, esplikatuko dizkigu, sensorika. Orduan, ez dakit nortze joan lehenengo edo nola... Si os parece, Asier nos va a hacer la presentación de la sensórica. Sí. Y luego, Gemma y Jesús nos explicáis un poco los certificados CO2, máquinas y demás, ¿vale? Gracias. Espera, te pongo un segundo. Vale. Ahí, perfecto, ¿no? Cuando me diga. Vale, perfecto. Pues nada, soy Asier de Celis, CEO de Lorantec, y os voy a presentar un poco lo que es nuestro tema, que es la digitalización en el campo, ¿no? Como nos gusta decir a nosotros, la revolución del dato ha llegado al campo. Principalmente, ¿cuál es el reto compartido, ¿no?, al que nos enfrentamos todos? Pues el principal reto es que las decisiones están basadas en observaciones puntuales, ¿no? Y además, ahora mismo existe una alta variabilidad climática y las condiciones del suelo van cambiando. ¿Qué es el problema que hay? Pues que el histórico es inconsistente, entonces para los técnicos implica un mayor riesgo a la hora de tomar decisiones, ¿no? El reto en sí, al que nos enfrentamos resumido, sería la toma de decisiones agronómicas se realiza con escaso apoyo de datos objetivos. Vale, ¿qué aporta la digitalización a la agricultura, ¿no? Pues lo que nos permite es convertir observaciones puntuales en información continua. Antes, la información era fragmentada, se iba a hacer visitas puntuales y se tomaban datos de forma aislada. La conclusión es que es difícil comparar algo que no sabes, que has medido de distinta forma. Nosotros con lo que hacemos de la digitalización, lo que pretendemos es tomar información de forma continua y repetitiva, de tal forma que sea comparable. ¿Esto qué nos permite? Pues llevar un seguimiento en tiempo real de los datos que vamos midiendo, establecer un histórico y esto lo que nos va a permitir es establecer un criterio sólido de qué información tenemos y qué medidas podemos llegar a tomar a partir de esos datos. Vale, Lorantec, como el nombre es de nuestra empresa, viene de la tecnología que utilizamos, que es LoRa. ¿Por qué utilizamos LoRa? Pues principalmente son dos motivos muy importantes y uno es muy bajo consumo de energía. Los sensores colocados en el campo pueden durar de en torno a 3-5 años la batería y además tiene un largo alcance de transmisión, como ya habéis comentado. Esto es lo que nos permite, llegar a entornos agrícolas que de otras formas, por ejemplo, tirando cables, no sería posible. Vale, nuestra solución. ¿Qué consiste lo que hacemos en Lorantec? Pues en Lorantec lo que nos dedicamos es colocamos distintos tipos de sensores en el campo y que van tomando datos y estos datos los enviamos en nuestra plataforma digital. En la plataforma digital, mediante inteligencia artificial, lo que hacemos es generar informes de cómo está el suelo o, por ejemplo, la evolución climática y demás, y además hacemos predicciones y recomendaciones. Estos datos, estamos muy concienciados y estos datos los guardamos en un cloud privado nuestro, no están en servidores ajenos y demás, así que los datos se quedan en local, que es muy importante para nosotros. Y además, lo que solemos trabajar siempre es que nos gusta adaptar nuestro software a los requerimientos de cada casuística. Vale, los resultados de nuestra solución, ¿cuáles son? Los pivotamos en 4 puntos. Principalmente, por ejemplo, con la colocación de sensores como estaciones meteorológicas, lo que podemos hacer es llevar un control de lo que está sucediendo en esa finca y cruzarlos con datos históricos mediante inteligencia artificial. ¿Esto qué nos permite? Pues establecer un sistema de avisos de heladas y seguimiento meteorológico. Otra forma de la que solemos trabajar es con los sensores que tenemos colocados en el suelo, nos permite tanto el control de los nutrientes del cultivo, sabemos cómo está ese suelo, y la humedad que tiene ese suelo, pues lo que nos permite es optimizar el riego. Y luego ya, a partir de toda esa lectura de datos que llevamos haciendo, lo que nos permite es establecer un sistema de prevención y detección de enfermedades. Tenemos datos, entonces es más fácil saber lo que le va a pasar al cultivo. Vale, el impacto de nuestra solución, ¿qué es lo que genera? Pues al final lo que generamos es que la conclusión principal es decisiones basadas en datos. Generamos un mayor criterio. ¿Esto qué nos permite? Pues reducir insumos, como se ha comentado, agua, fertilizantes y también tiempo, que es muy importante. Muchas veces no se habla, pero el tiempo también lo conseguimos reducir. ¿Con esto qué conseguimos? Pues lo principal, que es un mayor control sobre el cultivo que estamos trabajando. Y bueno, nosotros hemos estado colaborando en esta parte de Smart Farming y lo que hemos dado es, pues, la infraestructura digital, pues, tanto sensórica, software, que nos ha permitido recoger de forma continua los datos que se están recopilando y lo que nos permite es establecer una base replicable a distintos tipos de cultivos, ¿no? Pues al final tenemos esos datos y esa forma de trabajo que nos permite ir a distintos tipos de cultivos. Y esto es un poco, pues, lo que nos dedicamos en Lorantec, ¿no? Y no me gusta acabar siempre con la frase de innovación que conecta el campo con el futuro. Vale, gracias. Vale, muchas gracias, Asier. ¿Quiere alguien presentar algo más? O... Sí, quedan Jesús y Juanma. Sí, hacemos presentación. Bueno, pues habláis y ya está. Muy bien. Al micrófono. Los dos juntos, ¿quieres? Sí. Vale, cuando queráis. Sí, desde aquí se podría hablar, desde aquí, lo que queráis, como Vale. queráis. Vale, bueno, pues nada, nosotros hablamos un poquito de la parte de bioeconomía, ¿no? Y de cadenas de valor, por mi lado. Y bueno, pues decir que al final, aunque yo vengo de un sector, ¿no? que es la moda, y que parece que, yo por lo menos cuando era diseñadora, ¿no? que son cadenas que están muy alejadas de ese primer sector, desde que empecé a trabajar en moda y sostenibilidad hace 15 años, básicamente, bueno, muchos antes analizando, ¿no? pero 15 años ya sobre el terreno, casi 15 años sobre el terreno, pues cada vez me doy cuenta más, ¿no? de la necesidad de volver a conectar un sector tan desconectado pues con el terreno, con el territorio. Porque la moda además es un sector que está creciendo de una manera exponencial y si no lo conectamos, pues, con materias que generen de verdad valor real, ¿no? en una época de crisis de cambio climático, pérdida de biodiversidad, etcétera, bueno, pues parece que va como por su lado. Y este proyecto yo creo que es una oportunidad, una gran oportunidad para volverlo a conectar, ¿no? con la realidad del territorio, empezando quizás por una semilla, ¿no? que igual bueno, no llega a ser una semilla que se trabaje en moda, pero este lino oleaginoso nos va a permitir empezar a dar los primeros pasos para recuperar una materia que ya existió en esta zona, ¿no? y que se trabajaba aquí el lino, que era, bueno, además una materia súper querida, pues en los caseríos, la ropa que se hacía, etcétera. Es una materia que además nos puede permitir capturar carbono, regenerar el territorio y por eso, pues, un poco la base de cuando empezamos a hablar, ¿no? era desde esa perspectiva. Y bueno, pues para nosotros lo que decimos, ¿no? El primer sector es fundamental, es la base de la bioeconomía y el futuro tiene que ser, tiene que pasar por ahí, ¿no? Por conocer, me ha encantado la presentación ahora de los sensores, ¿no? De cómo podemos Volver a entender un poco la tierra y cómo la podemos ayudar para que nos sostenga, ¿de acuerdo? Yo creo que la bioeconomía tiene que partir desde ahí. Y bueno, yo creo que también es fundamental, ¿no?, entender cómo esas cadenas de valor pues nos aportan, ¿no?, pues ya no solamente valor económico, que por supuesto tienen la capacidad de poder generar empleo, valor estratégico también, ¿no?, como nos estaba diciendo el compañero, los datos ya no son los mismos, ¿no? Antes era como seguramente como más fácil monitorizar, ya no. Lo sabemos, la temperatura está cambiando, cambian los ciclos, etcétera, y tenemos que incluir, ¿no?, interiorizar estas ideas, ¿no?, pues para empezar a ser más resilientes. Por supuesto, valor ambiental, por supuesto, innovación, porque esto no se trata de ir para atrás, sino todo lo contrario, de mirar hacia adelante, incluyendo tecnología, incluyendo cultura, incluyendo arte, etcétera, y también volver a regenerar redes, ¿no? Creo que los proyectos al final pues también es una manera de volver a conectar unos con otros y de crear cosas que nos den valor, ¿no?, a las personas, y más allá, por supuesto, de obviamente generar empleo, generar economía, etcétera, ¿no? Entonces, bueno, pues yo sé, desde esa perspectiva creo que este proyecto va a aportar un montón y bueno, pues creo que es desde ahí, ¿no? Te dejo a ti seguir, si quieres, con la parte más de soluciones basadas en la naturaleza, que es desde ahí, desde donde conectamos, pues desde SBN Clima y Slow Fashion Next. Egun on, eskerrik asko, Fundación Asmoz, Urkome, el resto de socios y, por supuesto, Gema, nuestra colaboradora de Slow Fashion Next. Bueno, pues es un placer estar aquí y poner un poquito el marco conceptual y cómo lo trasladamos al terreno, ¿no? El marco conceptual de la agricultura regenerativa, que, bueno, Gema ya ha explicado muy bien lo que es la regeneración, es reparar aquello que está dañado. Hay muchas cosas dañadas hoy en día en nuestra sociedad y en nuestros territorios, empezando por el mundo rural, ¿no? El abandono del mundo rural, al medio ambiente, obviamente, la biodiversidad está muy, muy dañada, muy fragmentada. Y tenemos, obviamente, el problema del cambio climático, que cada día afecta más. Me sorprende, ¿no?, ya en las presentaciones que hacéis en euskera y en Euskal Herria, cómo la presión hídrica ya entra en vuestros retos, ¿no? Hace 10, 15, 20 años seguramente no sería un reto, pero ya lo tenéis aquí, ¿no? Pues más hacia el sur, pues ya es una escasez hídrica, aquí ya tenéis presión, ¿no? Entonces vamos hacia allá. Eso hay que anticiparse y creo que lo estáis haciendo bastante bien. Entonces, ¿qué es la agricultura regenerativa? Pues cómo la agricultura contribuye a la regeneración de los tejidos, del clima, de la biodiversidad, siendo un modelo viable para los agricultores. Esa es la clave, ¿no? Que no podemos dejarles de lado, son actores principales. Entonces, tiene que solucionar problemas reales, una solución basada en la naturaleza se basa en ecosistemas, ¿vale? En materias regenerativas que mejoran el suelo, la fertilidad, los ecosistemas. Tienen que estar a escala, es decir, una pequeña finca no es suficiente, tiene que ser un plan de territorio como mínimo, ¿vale? Un plan que fomente la agricultura regenerativa en todo Guipúzcoa, en todo Euskadi, etcétera. Luego, tiene que ser que mejore la biodiversidad en conectividad, esos fragmentos aislados de hábitats que tenemos, conectarlos para que las especies puedan tener su viabilidad. Mejora la integridad de los ecosistemas, es decir, aquellas especies que faltan ya, porque las hemos eliminado, hay que intentar recuperarlas, las cadenas tróficas completas, ¿vale? Desde los insectos, herbívoros, carnívoros, ¿no? Los carnívoros a los que hemos echado de los ecosistemas, pues quizás tienen que tener su función. Por ejemplo, yo provengo de la Ribera del Duero, tenemos muchas bodegas con viñedos, y los corzos se comen las uvas, los jabalíes. Entonces, ¿por qué no recuperar las rapaces, quizás el lobo incluso, reintroducirlo para que nos ayude a manejar los ecosistemas, ¿no? Es un tema delicado y polémico, pero bueno, si lo sabemos manejar con inteligencia lo podemos recuperar. Esa viabilidad económica, hay equilibrios, ¿no? Hay muchos estudios que correlacionan la biodiversidad con la producción agrícola y hay una curva creciente. A más biodiversidad, mejor la producción agrícola hasta un cierto punto. A un cierto punto que ya la biodiversidad puede, digamos, disminuir la producción, ¿no? Porque hay demasiados fauna que se come la producción, ¿no? Y luego puede saturarse e incluso decrecer. Pero tenemos mucho margen, hay mucho margen de crecimiento en la que la biodiversidad mejora la producción y tiene que ver con la microbiota, sobre todo la fertilidad del suelo, tiene que haber mucha más biodiversidad en el suelo que lo hemos destruido con los químicos, entonces esa regeneración pasa por utilizar la vegetación, la fauna microbiótica y macro, para regenerar esos suelos, para empezar. Retener más agua, esa capacidad de retención de agua es fundamental hoy en día, retener carbono, fijar carbono y encontrar esos equilibrios, ¿no? A veces si nos centramos mucho en el carbono, perdemos biodiversidad, ¿no? Los monocultivos que capturan mucho CO2, pues no son muy biodiversos, ¿no? Entonces hay que encontrar ese equilibrio. Y la viabilidad económica. Obviamente todo esto tiene que mejorar la producción agrícola, tiene que poner en valor esos productos agrícolas y hay que educar al consumidor para que se dé cuenta que, aunque el precio sea un poquito más caro y que cada día es más competitivo, pues genera más salud, genera más tejido rural, etcétera. Entonces hay que educar al consumidor también, a los distribuidores, a toda la cadena de valor. Entonces las mesas que hacéis aquí, sectoriales, con todos los actores de la cadena de valor, son fundamentales para que haya esa conciencia de esa transformación, porque si solamente está concienciada una parte de la cadena, esto no funciona, ¿no? Y luego, obviamente, tenemos que acompañar a los agricultores con esa formación que estáis haciendo, con esas buenas prácticas intercambiadas entre territorios, ¿no? No empezar de cero, si otros territorios vecinos ya lo han hecho, pues Álava, etcétera, pues intentar adaptarlo aquí a las condiciones del territorio, pero compartir buenas prácticas es fundamental. Estamos todos en lo mismo, ¿no? Y luego hay otros criterios como la gobernanza inclusiva, que son muy importantes. Hablábamos de las mesas, pues tienen que estar todos los actores en la toma de decisiones, ¿no? No podemos dejar fuera a agricultores, a consumidores, a distribuidores, tenemos que estar todos en la cadena de valor, en la toma de decisiones, para que luego los beneficios sean equitativos, no sean los beneficios solo para una parte, ¿no? Y finalmente está la parte de equilibrio, ya lo hemos comentado, de escalado. Para escalar, ir a la velocidad del cambio climático, que está yendo muy rápido, tenemos que compartir buenas prácticas y trabajar con otros territorios a todos los niveles para avanzar mucho más rápido. Y la tecnología nos ayuda, obviamente, y hay que tener esa visión colaborativa, porque si no, si tenemos una visión muy competitiva, hay que evolucionar hacia la colaboración un poquito más, pues no avanzamos a la velocidad suficiente como para hacer frente a los retos. Entonces, estos 8 criterios que he comentado de manera muy rápida están en el estándar de la UICN, la Unión de la Conservación de la Naturaleza, para la agricultura regenerativa. Entonces, nuestra misión es acompañar a los agricultores para que implementen estas condiciones en la práctica, que no es fácil, pero hay que encontrar ese equilibrio entre teoría y práctica, y creo que este proyecto aporta mucho en ese sentido y compartiremos las buenas prácticas aprendidas. Pues, un placer, eskerrik asko. Vale, pues no sé si quiere hablar alguien más. En principio ya estaría.